Uztailaren 6a gero eta gertuago dago. Horregatik, Herri Sanferminak plataformak aurtengo jaietarako prestatu duen egitaragua atera egin dute eta gaur saloan ezagutuko dugu. Gaizka Azketa etorri da bertatik eta kontatuko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Pozten naiz. Ongi etorri. Bizker. Orduan, aurten gainera lelo ezberdin bat, jaien atxa, Oianeko dantza. Bai, hori da. Zer esan nahi du horrek? Ba, hor, islatu nahi izan dugu, hori esate dutela, ez? Amazonas dela munduko birika, Amazonas eta munduko Oianak, eta orduan Sanfermietan, ba, esan nahi dugu, gure Oian propioa dela direla Herri Sanferminak. Eta hor dantzatu nahi dugula, ez? Hor jendea parte hartzaile bihurtu nahi dugu eta hor disfrutatzen nahi dugu modu aske batean. Eta hori jaien atxa hori izatea nahi dugu. Eta horrekin ere esan nahi duguna da ikusten dugula Iruña hiri merkantzia bihurtzen ari dela edo bueno, da atzetik datorren kontu bat, ez? Baina badira pertsona batzuk interes pertsonalekin, diru interesekin eta botere interesekin jaiak eta gainontzeko urteko egunak ere, baina jaiak probestu nahi dituztenak haien interes propiorako. Eta horri buelta eman nahi diogu. Eta nahi ditugu sortu jai batzuk, zeinetan jendea harremantzen den ba, elkartasunez, jendea harremantzen den interes kolektiboekin, interes komunekin, eta ez beti ba, lukra aberastasuna bilatuz. Hori da. Gainera, zuen kasuan, ere balore finko batzuk dituzue, gune feminista, euskalduna, ekologiaren alde egiten duzue ere, ez? Bai, hori da, nahi dugu, baitugu ditugola mila kontra esan, baina urtez urte saiatzen gara sakontzen bai balore horietan, ez? Horra adierazgarria da adibidez, sukaldea, ez? Beste unean irakurtzen nuen artikulu bat hitz egiten zuela aspaldiko txosna politikoetaz, Iruñan egiten zen txosna politikoetaz eta hor jaten zen ba, janariaz, ez? Eta esaten zen, jode, hain apostu interesgarria zaiz eta behitu zegari garen jaten. Eta beno, ba, horra adibidez egiten dugu inbertsio handia, bertako jakiak eta ekologikoak alditugunak, behintzat, eskainiz. Hori, eskaintza zabala eskaintzen duzuelako egitaragua, zenolako egitaragua daukazue? Bai, ba, egunero badire hainbat kontzertu, txikientzako hainbat kontu, herri kirol parte hartzaileak, puzgarriak, tailer sortzaileak, ez dugulako nahi ez da txikiak izatea pasiboak eta ez, nahi dugu ere sortzaileak izatea, eta jaia haiek ere sortze. Eta beno, eta gero egunero badira beste bat kontu. Adibidez, 6an jaia hasteko da herri txupinazoa, eta goizean goiz 11etakoak eskainiko ditugu ere. Beste egun batean bada azoka ekologikoa, beste egun batean odimagoa, beste egun batean, bueno, hainbat egunetan iruindarrok elektrotxaranga, plazak girotzeko, bertxopoteoa, bada egun konkretu bat beste urte batzutan ere egin dena Feministok Fest, egitarau feministakin egun osoan zehar eta adibidez badira egun askotan ere neskak taula gainean, ez, kontzertuetan. Nahi dugulako ere hori apurtzen joan eta berdintasuna bermatzea. Bai, berdintasuna bermatzea baita kontzertuetan ere. Eta adibidez egun horretan dira kontzertu guztiak emakumeenak. Eta beno, badira hainbat kontu hor ikusi dezakezuen, ez? Aurten gainera txupinazoa Altsasuko herriak botako du. Bai, hor, iaz adibidez bota zuen txupinazoa, herri txupinazoa txeikouna, txantrearrak, gaia pilpilean zegoen eta ikusi genuen izan zitekeela gure elkartasuna eta bozgorailu txikia eskaintzeko aukera.
Eta aurten, bai, Altsasuko herriari eskaini diogu, eta horri izango dira senideak, lagunak, eta jendea babesa ematen. Hor, bai, esan barra dago, oraindik ez dela kriston eventoa, herri txupinaz da, baina beno, nahi dugu urte ez urte, hori, Iruñeko gai korapilatxu bati, gai, bai, pilpilan duguen... Esan nahi duzu, oraindik jendeak ez duela ezagutzen urte gero eta gehiago finkatzen ari dela txupinazoa. Bai, hori da. Hori da gure helburua. Eta, baina eta hori, gauza asko eskaintzen dituzulako adin guztientzako, lehen aipatu egin duzun moduan, eta gainera gauza kuriosoak, ze adibidez irakurri egin dut lehen oko jokoak, oko joko olimpiadak. Bai, hori, bueno, egin zen lehen aldiz iaz, eta hori azaldu genuenez, bazen apostu bat, arratsalderako, gehien bat gaztek parte hartu zuten, baina baita txikiek eta gurasoek ere. Eta hor alternatiba parte hartzaile bat eta sustatu nahi ditugun baloreetan ere oinarrituta bada, eta badira herri olimpiada batzuk egiten direna gehien bat oplazan, horregatik oko jokoak. Eta hor herrikadak dira oko joko herrikadak, eta herrikadak dira herri olimpiadak. Bada hitzen bat pixkan nazia. Baina, bai, hor nahi dugu alternatiba bat eskaini, baita hor du horretan dauden zezenketei. Ez? Zer, badirudi Iruñan ez dagoela beste zer hor du horietan. Eta beno, nahi duen arentzat, hoxe, sortu behar da 6-10 taldeko, oza, lagunen arteko talde bat, eta izen aman, hor, herrisanferminak.org webunean daukazue informazio guztia eta korreoa izenea emateko. O plaza aipatu duzu, bi plazen artean mugituko zaretelako. Bai, hori da. Herri San Ferminen lehen urtean hiru plaza izan ziren, iaz jada bi plaza eta aurten errepikatuko dugu bi plazen formatua. Eta banaketa hori baten bat zentratzen alda adibidez bazkarietan eta bestea kontzertuetan edo zergatik? Bai, adibidez, O plazan badago jantoki ekologikoa. Orduan hori, orduan sukaldearen inguruko gauza guztiak O plazan izango dira. Gero kontzertuak bi plazetan, eta esan dezakegu errekoletak edo Los Ajos plaza hori izango dela giroa goizoko 5-ak arte adibidez, eta bestean izango dela giroa ordu bat erdiak arte edo, eta igual adibidez txikientzako eskaintza agian izango da gehiago O plazan, errekoletak plazan baino zakit. Orokorrean nahiko berdintxuak, baina bai, holako kontuak. Eta goizetik, jokoekin, amaiketakoekin? Bai, hor aste buruetan amaiketakoak egongo dira, aste buruak dira 6 ostirala 7 larun bata 8 igandea eta 14 larun bata. Egun horietan amaiketakoak izango dira, goizeko 9etatik 11 arte. Eta baita ere, aste buruetan, jende gehiago dagoen ezkaletan taula, bai, egongo dira goiztean goiztetik kontuak, astean zehar ere, baina gehien bat aste buruetan zehar. Eta jendearen erantzunaren aldetik urte hauetan ze nolakoa jaso duzue? Bi urtetan, aurten 3. urtea da, eta bi urtetan oso pozik helatu gara, jendearen erantzunakin. Eta hori, nahi dugu urte ez urte, jende gehiago sentitzea espazio hau ere berea. Oraindik ezagutzen ez delako asko, nahiz eta jende asko gerturatzen den, edo ze... Nik pertsonalki adibidez ikusten dut errotxapean zegoen jaigune hori, gure Iruñaren jaiguneak lortu zuela referentzia bat. Baita baziren urte batzuk, zainetan oso argi zegoen agian, oso argi zegoen bi San Fermin ereduak ez, UPN-erenak eta Rikoiak. Eta horten, pixka gehiago kostatzen ari da herri San Ferminen proiektua,
Bian uste dut oso interesgarria dela eta jendea konturatzen ari direla hor lantzen denaz, ez? Hori, nola sortu zelako? Bai, ziren txosna politikakoak, ez, oain dela urte asko, azkenean debekatu zirenak, eta ondoren Gora Iruñak sortu zuen, egin zuen jaigunaren apustu, ez, Gora Iruña eragile bezala, jaietan jaiak lantzen dituen, jaiarrikoiak lantzen dituen eragile bezala. Bai, urtean zehar. Bai, urte osoan zehar lantzen ditu jaiarrikoiak baita ere auzoetan eta bestein bat data konkretuetan. Hori, jaigunean antolatzen zuen, eta horra aldaketa instituzionala egon zenean Iruñean, esan zen, jode, zerratik ez dugu jaigune hau alde zarrera igotzen, eta baita ere, apurtzen dugu pixkat jaigune erraldoi eredu hori, ez? Eta dezentralizatzen dugu gehiago. Hartzen ditugu alde zarreko kaleak, plazak, eta orduan hor sartu ziren Iruñeko hainbat eragile haunitz, eta hor sortu zen Herri San Ferminak. Orduan, partaideen artean eragile ezberdinak eta ere bolondresak, ez? Bai, bada jende asko bolondresa dena eta ez dagoela Iruñeko ez da eragile batean, eta gero bada eragiletako jendea, hor, lantalde kantolatzen gara, ekonomia lantaldea, komunikazio lantaldea, azpiegitura, gitaragua, orduan jendeak parte hartzen du lantalde horietan, eta gero ere, gauza konkretuetan, nahi bidez, Joko Herri Olimpiadek badaukate lantalde propio bat. Gero bada jendea, ez dagoena presti igual urtean zehar antolatzen egoteko, baina bai San Ferminetan eguneko ardura hartzeko. Horra dibidez, egunero, egongo dira, eguneko hiru ardura duen. Zorgun jendea, bada jendea, badagoena presto horretarako. Orduan bai, adibidez ni, banago bolondrez gisa ez dena torre ez da eragile batetik, eta gustora, banago komunikazio lantaldean. Eta aurten sartu zara edo daramazu denbora? Beste urte batzuetan ere lagundu izan dut, hainbeste ez implikatuz, eta aurten ja gehiago implikatu naiz. Eta esperientzia polita? Bai, bai, lan asko, baina polita. Lehen esan duzu ere, edo ipatu egin duzu, urte osoan zehar, urte osoko lana delako edo... Bai, honen atzean bada 8 hilabeteko lana, gutxi gora bera. Beti azken momentuko esprinta beti urtero egon da, baina bai bada 8 hilabeteko lana. Eta, bueno, koordinazio handikoa ere ez? Hainbeste lan talde ezberdinekin? Bai, lan metodologiari dagokionez, saiatu gara jendea hainbeste ez erretzeko, ez lan gutxiago izateko, eta errentagarritasuna eta atzeko denborari, hainbeste koordinazio, bezurtu batzuta mazuden koordinazio bira asko, aurten gutxiago izan dira, eta nik uste ondo planifikatuz egokia izan daitekela. Eta instituzioen aldetik babesarik jasotzen alduzue? Bai, hor bada Iruñeko udala, eta bai, UPN-ek ez, multak eta jartzen zituen. Eta ez duen diru laguntzarik ematen. Horren Iruñeko udalak laguntzak ematen ditu, baina nala ere hor bada ordenantza municipala, eta adibidez urte batzuetan ere multak jaso ditugu ordenantza horrekin, kartelak jartzagatik, sukaldea ez dakit nola egoteagatik, eta uste gu ere kezkagarria dela, ez? Badira ja hainbat urte aldaketa instituzionala izan direnetik, eta oraindik ez da aldatu. Ikusiko dugu hori nola dijoan. Eta gero prestakuntzak ez dira bukatzen jaiak hasten direnean, jaietan praktikan jarri behar da antolaketa hori? Bai, hori da. Esate baterako, jendea eta bolondrez asko jada implikatuta dago aurretik, baina baita ere montajean. Guzti hori, txosnak, dekorazio guztia, eszenatokiak, plazak, guztia montatu behar da. Eta hor hasiko gara, segurenik, uztailaren 2-an, 3-an, igual pixka lehen, ez dakik gorendik, eta ere jendean animatzen dugu hor parte hartzera, ero txandetan apuntatzera,
badirelako ireki genituen 140 txanda, nez eta osotara 900 inguru diren, baina hori eragileen bitartez, ja, bermatu ditzazegu eta baita ere auzoetako jai batzordin bitartez, eskerrak hemendik, bermatu ditzazko behin bat txanda, dan gero ireki ditugu, 140 eta geratzen dira 240 inguru betetzeko. Eta nola apuntatu daiteke jendea? Hor bada web horri bat, informazio guztiakin, herrisanferminak.org, eta hor txandak atalean sartuz, ikusiko du jendeak ze txanda dauden betetzeko, eta hor dut korreo bat agertzen da, horra idatzi eta listo. Zuk gomendatzen duzu esperientzia? Bai, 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 gomendatzen dut. Azkenean guretzako da guztientzat eta herritarra erdigunean jartzen da, ez? Bai, gutxienez horretan saiatzen gara, eta beno, nik uste esperientzia bat dela ere, holako asuntoetan parte hartzera. Ez bakarrik jai esparruan, ez? Nik uste baita ere hemen parte hartzen dugun jendeak, gero badagola beste gai sozial batzutan implikatuta, eta hori kristona iruditzen zaitere. Eta polita da ere jendea berria ezagutzea, ez? Bai, bai. Osea, geroz eta jende berri gehiago sartu, hobe. Bai. Ba, mi esker gaizka etortzeagatik. Zuei. Eta jarraituko dugu, egitaraua. Vale, mi esker. Gero arte. Gero arte.